Leintz Bailarako Ekiola energia komunitateko kideek batzarra deitu dute aste honetarako egunerako hain zuzen ere proiektuaren nondik norako azarituko dira eta tira kulturateko areto nagusian egingo dute batzar hori egunean esan bezala arratsaldeko 6etan. Ez da soilik bazkideendako kontatuko digu gure gaurko elkarrizketatuak, pixkat nondik nora joango den batzar hori. Izan ere, energia komunitateko presidente Iñaki Aranburu da gaur gurean. Kaixo, Iñaki? Kaixo, Larraitz. Tira, deitu duzu batzarra egunean, esan bezala, hainbat gai landuko dituzue bertan, herritar guztiendako irekia da, ezta? Bai, jakina, bai, nahi izan dugu Leintz Bailarako herritar guztiei zabaltzia deialdia, pentsatzen dugulako bertan agertuko diren hainbat gai denontzako interesgarriak izan daitezkela. Bai, badira hilabete batzuk instalazioa bera egintzen dutela, maiatzerako eta albistea hautsa da, maiatza bukatu aurretik martxan nahi duzue instalazio hori. Gaur-gaurko zein puntutan dago, Iñaki? Bueno, ondo dakizu moduen nahiko prozesu konplexua da. Oin momentu honetan ari gara azkenengo tramiteak eta gainditzen eta gauzak ez badira okertzen. Pentsatzen dugu instalazioa konektatu egingo dugula eta frogetan martxan izango dugula ekainean zehar. Espero dugu, uztailean ja benetan ekoizten astea eta aber lortzen dugun abuzturako bazkide guztiak faktura instalaziotik jasotako energiaren ondorioa izatea. Ari gara ikusten horre irudiak, instalazioarenak, egia esan ederra da, eta tira, garaia parke teknologiko lursail batean dago, ezta? Bai, horre eskerrak eman behar dugu. Arrazeteko udalak nola belaganpen bat egin zigun eta lursail hori, garaiako lursail hori erabiltzeko aukera izan dugu eta aipatu duzu moduen, martxan hasi ziren obrak maiatzaldian joan zan urtien eta urrirako eroia bukatuta zeuden. Tira, zenbat energia sortuko du instalazio honek? Zenbat etxe bizitzarako edo ez dakit nola nahiago duzuna azaltzea? Bai, bueno, badakizue bertan garen bazkideak egiten duguna da aportazio bat, aportazio horren truke itxatzi egiten zaigu panel kopuru txiki bat eta horrekin lortu beharko genuke gure etxe bizitzako argindarraren 100% estaltzia. Instalazio honek 2525 panel ditu. Eta, gaitasuna izango luke gutxi gora bera 1375 megabatio hora urteko emateko. Hau da, 500 familiaren inguru beharrak asetzeko beste. Eta orduan zeintzuk dira onurak, esan nahi dute, ze onura atera dezakegu olako proiektu batean sartzen bagara? Bueno, danok entzun dugu eta konstiente gara, aurrean daukagun transizio energetikoaren erronkaren aurrean, ez? Eta, hau izango litzake bide bat, herritarrok, nolabait, jasangarri, tokian tokiko, eta arduraz behar dugun energia bertatik sortzeko. Beste onura bat, izango dugun prezioa, izango dela transparentea, justua, eta egonkorra, ez dakit, gogoratu besterik ez daukagu, azken urtean eta hilabete honetan izan den jauzia, baina gero etorri leike beraz gorakoa, hortan gure izango da askoz be egonkorragoa. Bai, transizio energetikoari buruz askotan ari gara azken aldian, badagoelako, ez da, klima larrialdia ere, ari dira gauzak mugitzen gizarte mailan? Bai, eta precisamente dauzkagun eredua, gure eredua, komunitate energetikoarena bide eraginkor bat dala. Gehien bat herritarren ikuspuntutik abiatuta, bada bide bat, bertan zerbait egiteko eta gure ardura ere bertan izateko.
Bai, eta hain zuzen ere bazkidetza kanpaina martxan duzue, bere egunean martxan jarri zenuten, eta zabalik jarraitzen du, izan ere bazkide gehiago hartzeko moduan da, ezta, Ekiola? Bai, momentu honetan badaukagu, lekua eta nahia, nolabait, dauzkagun panel guztiak eta, etxe bizitza bati egokitzeko, eta bertan gabiltza, nolabait bazkide bila, eta, aprobetxatzen dut, saio hau, eta animatu zaitezte. Bai, ari gara ikusten zer webgunea ere badaukazue, hainbat informazio topatu deke bertan, informazio proiektuen inguruan, eta noiz jarriko diren martxan, eta beste, eta bertan, bete ezkero formularioa jartzen zarete kontaktuan interesatuekin, ez da? Hori da. Bertan, zuk esan duzu moduan, edozein informazioa uste dute aurkitu daitekela. Bereziki, ohiko diren galderak eta erantzunak bertan ikus daitezke, baina, aparte, bazkide izateko prozesua ere azaltzen da, nolakoa dan, eta bi urratzeko prozesua da, zirakoa da besterik gabe datuak ematia, betiko identifikatzeko datuak ematia, eta baita ere etxe bizitzaren konsumoaren kopurua, nola estimatu, hori egin daiteke ere datu batzuk eman da. Eta bigarren urratsa izango litzake besterik gabe aurrera egiteko asmoarekin egonda, zenbat ordaindu beharko luke ekarpen moduen bazkide izateko, eta gero kontratuaren baldintzak eta sinaketa. Adosti da, egueneko itzulita Iñaki, izan ere tira, horre emango duzu informazio orokorra, bazkide ez direnentzako ere, baina egongo da tarte bat, nahi duzuena, eskaini, zemen merkaturatzaile aldaketaren kontu ere badator, eta hor fakturan etorriko dira aldaketa batzuk, eta pixkat azalpen batzuk ere eman nahi dituzu horren inguruan. Ze aldaketari buruzari gara, Iñaki? Bai, hori da nik uste dut itzaldi honen saio honen punto nagusia eta punto zabala edozein herritarrentzako uste dugu interesgarria izan daitekena. Lehenengo da, enpresa merkaturatzailearen aldaketa beharrezkoa dugu, bazkide guztiok, orain edozein merkaturatzailearen faktura jasoko dugu, baina nola jazten garenien gure energia ekoizten, danok pasatu beharko dugu enpresa batera, eta enpresa horrekin sinatu daukagulako hitzarmen batzuk, eta berez Ekiluz izango da enpresa hori. Bazkideak ez dute zertan arduratu behar aldaketa horrekin, Ekiluzek eta egingo du aldaketa hori, baina interesgarria izango da, saio horretan esango dugula, azalduko dugula, hori nola egingo dan eta gutxi gora bera noiz izango dan. Bestalde, faktura elektrikoak dano dakigu direla ulergaitzak guztiz, eta hortan saiatuko gare etorriko dan, Ekiluzek bialduko digun faktura horren azalpen zehatza ematen, transparentea izango da, eta bertan ikusiko ditugu partida guztiak, baita ere ze eragina izango duen panelen sorrera. Hau da, faktura, orain arte jaso dugun faktura bakarri da gure konsumoena, baina oin ere faktura horretan agertu behar da ze eragina duen sortzen dugun energia garaiako parketik. Atal berri bat izango du beraz fakturak? Bai, atal berri bat, baino gehiago segurazki adierazteko sortzen den energia zuzenien, energia hori erabili dezakegu zuzenien, gu konsumitzen ari garen bitartian eguzkia jotzen duela, bestela, ez gaude etxien adibidez, energia hori ez genuke gu konsumituko, baizik eta sarera botako. Eta hortan, bi partida ezberdin horreik ere kontuan izan behar dira fakturan. Ados, bai, beraz gauza interesgarriak, batzar horretan, gehiago ere izango dituzuen oski? Bai, bereziki, bilera hau eta gero ekainean 20an izango dugun batzar nagusia ere irekiak izango dira, edozein Leiz Baiarako herritarrentzat, baina azkenengo atal honetan bazkideengana zuzenduko gara, gehien bat estatutuak aldatzeko asmoa dugulako Errektore Kontseiluan, eta banatu ditugu estatutuen aldaketa
banaketa horiek bazkiden artean, eta parada izango dugu bileraren azkenengo zatian, horrek azaltzeko, aztertzeko eta behar izan ezkero argitzeko. Oso ondo, tira, poliki-poliki martxan da proiektua, gogoratzen dugu, asmo bat besterik etzaneko sasoiura, poliki-poliki eta lan askoren ondorioz, hemen da. Hemen da, eta espero dugu indarrez etortzia. Oso ondo, Iñaki, mila esker, bisitarengatik, egingo dugu berriro itzordua, emango dugu berriro itzorduaren berri, ostegunean 6etan kulturateko areto nagusian, mila esker, nahi duzun erarte. Eskerrik asko. Eta esan da dago, beraz, hortxe, Ekiola Leintz Bailarako Energia Komunitateak informazio batzarra deitu du, ez bakarrik bazkidentzako, informazio orokorra ere emango dutelako.